Bazen behin Txanogorritxu, bere amarekin bizi zen neskatxa. Udazkena zen, eta Txanogorritxu etxean zegoen bere amarekin amonarentzat merienda prestatzen amonari eramateko. Gaixo zegoelako, eta amak esan zion. Txanogorritxu, kontu zibili basotik, otsoa dabilerako, eta atxoderako bueltan izan. Bai ama, lasai. Erantzun zion Txanogorritxuk. Txanogorritxu basoan barrena zijoan, animaliak entzuten. Baina basoaren beste aldean otsoa zegoen gosez, eta Txanogorritxu ikusi ez zuenez, zuzenean amonaren etxera joatea erabaki zuen, gosea kendu ahal izateko. Amonaren etxera joango naiz. Amona jango dut eta lokaditxo bat egingo dut. Ha, ha, ha. Otsoa etxera iritsi zen, eta atea jo gabe etxe barrura sartu zen. Amona ohean etzanda zegoen, eta guztiz zutu zen. Zu ez zara, Txanogorritxu, zu otsoa zara! Otsoak amona jan zuen, eta amonaren arroparekin jantzi zen. Ohera sartu eta Txanogorritxuri itxoiten ari zen bitartean lo hartu zuen. Txanogorritxu amonaren etxera iritsi zen, eta etxera sartu zen pozik, baina Txanogorritxuk amona arraro ikusten zuen, eta galdetu zion. Amonatxo, zergatik dauzkazuen belarri handiak? Zu hobeto entzuteko. Amonatxo, zergatik dituzu aimegi handiak? Zu hobeto ikusteko. Amonatxo, zergatik duzu hain sudur handia? Zu hobeto usaintzeko. Amonatxo, zergatik duzu hain aho handia? Zu hobeto jateko. Txanogorritxuk hain garrasi handi egin zuen, ehiztariak ere entzun egin zuela, eta orduan etxera gerturatu zen, zer gertatzen ari zen ikustera. Zer gertatzen ari da hemen? Otsoa jan egin nau, eta nire amonatxoa jandu! Ehiztariak otsoari tripa ireki eta amonatxoa atera zuen, eta harriak sartu zizkioten otsoaren tripan. Azkenik otsoa herrikara bota zuten. Lasai, Txanogorritxu, amona aterako dugu eta. Beno, amona salbatu eta otsoa akabatu dugu. Goazen Txanogorritxuk ekarri duen merienda jatera. Hiruek batera gustora jan zuten merienda, goxo-goxoa zegoen.